Nigarri daukat, aisialdi ezigarrian bermatzen diala eskubide asko. Eta lege honek ekartzen duna pixkat sistematizazio modu bat, ez? Azkenean guk egiten duguna, aisialdi ezigarrian egiten den guztia sistematizatu eta ja, marko bat jartzeio. Azkenean guk egiten duguna aisialdi ezigarrian garrantzi bat ematen dio, eta nik uste hori bermatzen den zerbait egiten dugula, baina orain ja gizarteratuko dugu eta plazaratu dezakegu hori egiten dugula. Eta orain ni oso positibo ikusten dut. Honekin batera, aisialdi ezigarri estrategiarekin batera, nik uste dut eman behar zaion garrantzia ematen zaiola aisialdi ezigarriari. Orain arte igual gizartean ez zaiona eman. Eta benetan eskubideak bermatzeko leku bat da, eta babes leku bat da aisialdi ezigarria. Eta hor dauden eragile guztiak hor gauden, eragile guztiak oso garbi daukagu lan egiten dugula eskubidetan, bermatzen ditugula eskubideak, prebentzio egiten dugula, eta orain arte ez da ikusi. Lege honek egiten duna da markoa jarri eta ikustarazi egiten duguna. Aisialdi ezigarriak ja betetzen du berez legea. Igual idatzi behar dugu. Aisialdi ezigarrian gertatzen zaiguna da ekintzan gaudela, prebentzioan gaudela, babesean gaudela, eta astuiten zaigu idatzi behar dugula guzti hori. Baina egiten dugu, ekintzan gaude. Aisialdi ezigarriak bermatzen ditu eskubideak, babeseko lekuak, tratu ona guzti hori bermatzen du. Azkenean baloretan esitzen ditu haur eta gazteak, eta balore horiek elkarrizitza, berdintasuna, feminismoa, guzti hori lantzen da aisialdi ezigarrian. Eta gainera modu oso aktiboan eta proaktiboan lantzen da. Ez da teorian gelditzen, baizik eta ekintzetan lantzen da. Orduan hori haurrak eta nerabeak barneratzen dute ekintzen bidez. Eta azkenean da ikasteko modu bat eta bermatzeko modu bat izango diela. Ez bakarrik gizartearen parte hartzaileak eta onuradunak, baizik eta ekintzaileak izango diela. Eta hori aisialdi ezigarriak hori bermatzen du, ekintzaileak izango diala, ekintzaile positiboak. Prozesua hasiera batean iruditzen zaigu hola irakurrita nahiko potentea, eta baina azkenean prozesua ia eginda daukagu. Hor gaude prebentzioan, hor gaude gure jokabideak egunerokotasunean ebaluatzen, eta nola egiten dugun, eta nola egiten dugun bestea. Orduan, azken finean iruditzen zaiguna, baina horrexago izan daiteken prozesu bat izango da. Egia da, hausnarketa bat bai edo bai egin beharko dela, eta elkarte bakoitzak, udaletxe bakoitzak, edo eragile bakoitzak egin beharko du bere hausnartze prozesu hori. Baina izango da, lehenengo hausnartu ze realitatean bizi gean, gu ze bizio daukagun, gu nola gure jokabide kodeak ditugun edo ez, horiek landu, gure elkarteetan edo gure inguruan dauden eragile guztikin landu beharko den zerbait izango da, jokabide kode hori, eta arriskuen mapa bat, ikusi nun dauden arriskuak, ez bakarrik fisikoak, baizik eta emozionalak, psikologikoak, guzti horiek digitalak, aurre ikusi beharko ditugu, eta orduan ja plana martxan jarri. Ez da ezer berria, egiten duguna ja, arriskuak aurre ikusten ditugu gure ekintzetan, gu bakago gutxi gora bera jokabide kode bat gure elkarteetan. Orduan, izango da prozesu bat, hausnarketa bat beharko duena eta bakoitzak beria egin beharko duena. Eredu berdina ez du balio guztiontzat, errealitate oso ezberdina daude, elkarte bat Donostin edo elkarte bat Andoainen edo Aretxabaletan ez da berdina, bere inguruko realitatea oso ezberdina. Orduan
egokitu behar geha gure realitatera, ez bakarrik herriko realitatera, baizik eta ekintzen realitatera. Ez da berdina, udaleku batean egon daitezken arriskuak, edo aterpetxe batean, edo ostiral atxaldeko ekintza batean. Ez dauka zer ikusirik, orduan egokitu beharko geha, bakoitzak bere errealitatera eta bere ekintzetara, eta bere gaztetara, gazte aurretara. Guk ikusten dugu egunero, azkenean talde bat, 8 urteko talde bat, gaur etortzen da aurrengo urtean beste talde bat 8 urtekoa, eta segurazki ez da berdina izango, ze taldea azkenean gizakia geha, eta ezberdina geha, eta oso anitzak, eta talde berdina egun batean pertsona bat sartzen da, eta talde hori ezberdina da, terrolak aldatu daitezke. Orduan, egokitu beharko geha denbora guztian errealitate berdinetara, eta izango da prozesu bat baita jakin beharko duguna nola egin. Bakoitzak bere prozesua, elkarte bakoitzak, egia bakoitzak eduki beharko du bere prozesua egina, bere realitatetik abiatuta, eta urtero egokitu beharko du. Eta ebaluatu beharko du ondo egiten nahi dian gauzak, edo ez, edo zer dago betzeko, zer sobetzeko, zer mantentzeko, guzti hori. Orduan, bakoitzak bere baliabideak sortu behar ditu. Ze niretzako baliagarria izan daiteken baliabide bat, erramienta bat, igual zuretzako ez da. Orduan, hor ez badakit, nire etortzen badaztain norbait protokolo batekin, bere eta nik kopiatu eta pegatu iten badet, ez zait balioko, ze segurazki ez dakit erabiltzen. Nik ez dudalako sortu, edo gainera ez didate esan nola erabili, orduan, realitateak oso ezberdina, oso anitza geha, eta bakoitzak behar du bere baliabidea sortu. Babes figura, nire ustez, oraindikan definitu beharko da, hola irakurrita legea, babes figura, irakurketa egiten dugu pertsona bat izango dela, igual ez da pertsona bat izan behar, orduan nik uste oraindikan lan egin behar da nola izango den figura hori. Izango den pertsona bat, bi mahai bat, nire ustez funtzio asko ditu, oso figura potentea da eta beharrezkoa da, azkenean figura horrek bultzatuko ditu beste eragileekin, koordinaketa, elkarlana, haurrekin, nerabeekin, familiekin, hezitzaileekin, guztiak bere referentzia izango dute, eta bera bai, dauzka funtzio pila bat, formazio plana, haurretan nerabeekin formazioa egin eta parte hartzea sustatu. Guzti hori paper berri bat da, nire ustez oraindikan denbora eman behar diogu eta forma eman behar diogu. Eta pentsatu behar dugu nola egin eraginkorra izateko. Ze oso paper potentea da eta nire ustez beharrezkoa, baina ondo egin behar dugu. Ondo sortu behar dugu paper hori edo figura hori. Eta ez dakite, esatizut ez dakit pertsona bat, bi edo mahai bat izan behar du, mahai bat esaten dut eragile ezberdinak izan behar dian.